Zinemaldian badira film asko oharkabean edo pasatzen direnak eta gutxi batzuk denon ahotan dabiltzanak. Maspalomas da azken horietako bat eta filmeko zuzendariak gurekin ditugu. Biba, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregi. Kaixo, bikote. Txaldean, hola, azkar egiteko. Arratsaldeon. Ongi-etorri. Apa, kaixo. Apa. Oso ongi. Kaixo. Eskerrik asko, bikote. Bueno, Jose Mari, Aitor, zer moduz gaude, nekatuta, unkituta, momentu honetan zer da sentitzen duzuena? Orain nik uste batez ere nekea, ze oso lau egune intenso izan dira, hori elkarrizketa askorekin, eta hau da daukagun azkenekoa. Ara, ospatu egin merko da gero. Zuek daukazute privilegio hori. Bai, ez, resaka emozional handi bat egin gaude, ezta. Ez bestera bateko resaka, baizik, emozional bat ez be. Ze, atzoko eguna oso ederra izan zen, baina aldi berian, da, egun asko, intensidatekin bizituzu eta hori da pixkat nolaiteo bukaera, ezta, eta larun batean ja, pixkat urdurik ginean, prensan aurrian botazan, eta baina emaitza neko txukuna ikusi genuen izten aiziala, iritziak eta hola, eta jala zaitu ginen atzoko guneako. Baiz, Jose Mari, publikoa eta kritika ados jarri dira, ez da? Bueno, ez dakit danak edo egia esan ez dut gehiagi begiratu izan nahi, beti... Ez da izan gustatzen... Oso urduri jartzen naiz. Baina bai irakurtzea beti jartzen hau urduri, ez? Bai gauza onak dianean eta bai txarrak dianean. Noski nahiago onak dianean, ez? Baina ale ere beti badago hor pudore punto bat edo eta nahiagola bai jakitea ondo jundala, baino gehiegi sartu gabe. Aitor, gogoratuko dugu sinopsia protagonista, Jose Ramon Soroizek egiten duen papera da, armairutik atera den gizon heldu bat edo adineko bat esango dugu, ezta? Hori da, Vicente da bere izena eta Maspalomasen bizi da, ondela 25 urtetatik, eta bea 30 urteko gehi bat da, printzipioz ondo posibiziana bertan, baina holako osasunez beharra taukitzen dut, eta horren poderioz edo, Donostira ekartzen dute, Donostiko residentzia batea. Eta, hor gertatzen zaio, pixkat dagoen giroa ikusita, eta pixkat ikusten duen, bere izaera sexualarekiko edo, abizkietasun falta edo nolabait sartzen da berriz armairuan, ezta? Hau da problematika bat, nik adibidez zenuen ezagutzen bere momentu, Jose Marik aurkeztu zigun arte proiektua, esan zuen hau nahi dut egin, eta irutu zitzaigun, nahi konkretuk irutu zitzaian oso interesantea originala zalako baita, ez? Eta gaina horren bitartez, beste gauza askotaz hitz egin dezakezulako, ez? Bikote zuek irudiak askotan ikusiko zenituzten, baina guk berriz ere trailerra edo jarriko dugu, bai? Hauxe da, Maspalomas. Itzegi da zutaz, Vicente. Nitaz? Ze jakin nahi duzu? Egun normal batean, ze gustatzen zaizu egitea? Ez dakit. Eskitan ez zatea? Ez duzu saletasunik? Urteak zeramatzan Kanarietan bizitzen. Ritmo motelekoa zara. Jarri jazu 40 urteko mutil puska batea, ritmo motelekoa nahi zen. Vicente, baldago, jakin barko genuken beste ezer. Egunon! Egunon, Amaia. Guapa, Haserre zaude. Jarri hortxe, Vicente. Haserre egoteko eskubide osoa duzu. Dolu bat pasatzen ari zara. Zergatik arduratu behar izan zineritaz. Banera eta zehalako. 25 urtetan harremanik gabe zure eta? Aita! Lagundu pixkat. Hortxe, Maspalomas, Jose Ramon Soroizen papera azpimarratu nahiko nuke, Jose Mari. Zergatik aukeratu zenuten Jose Ramon paper hori egiteko, Vicenteren egiteko kasu honetan? Egia esan, hasieratikan oso argi izan genuen beha nahi genuela, ez? Ez dakit, badago bere begiradan, bere jarreran, ez? Nolabaiteko... Ez dakit esan inseguridadea edo vulnerabilidade bat edo behintzatala ikusten genion, ez? Eta oso aproposa zan jarrera hori edo gure pertsonaiarentzako, ez? Eta berari planteatu genion,
gogoratzen ez lehendabiziko bileran, beha oso asko agobiatzen da gauza askorekin eta oso agobiatuta zegoen prensaren mundu horrekin eta esaten zuen, baina nik ez dut prensarik egingo, nik jakin ezazue ez detela prensarik egingo, gero egin du pixka bat, baina eta orduan horren inguruan hitz egiten egon ginen eta azaldu genion historioa eta, idali gidoia, baina, nik hain agobiatuta ikusi nuen ez niola azaldu sexu estrenak zeudela, eta orduan e-maila bidali nionean gidoiarekin jarri nion. Eta beste gauzatxo bat sexu estrenak daude ikusiko ez, baina jungo gea horri buruz hitz egiten, ez? Orduan berak gidoia irakurri zuen eta iruditu zitzaion egin zezakela, gidoia gustatu zitzaion, baina bai, sexu eszenak berarentzako arazo bat zian, batez ere jakin gabe oraindikan nola gauzatu nahi genituen, ez? Guk azaldu genion, guretzako sexua pelikula honetan oso garrantzitsua zala, baina, dana adostea zala, ez? Ze puntutaino nahizun berak ematea, eta ze puntutaino behar genuen gu, ez? Eta hor oso garrantzitsuak izan dira, oraintxe bertan, pixkate presentzia handia lortzen ari dian intimidade koordinatzaileak, ez? Erreparoa izan zuen Jose Ramonek, ezta? Eta hemen ikusiko dugu nola hitz egin duen Jose Ramonek. Bai, eszena gorra dauzke sexukoak eta horrek, dudenean itzen egin ez edo ez egin. Luze, 2 hilabete hilabete terdi pasan hori. Erabakitzen, gioia gustatzen zitzaian eta eiteko kapaz ikusten nintzen baita ere, baina beste eiteko kapaz ez nintzen ikusten, ez dena horiek behintzat. Eta horrekin burruka eta denbora neukan, pelikula eiteako 6 bat hilabete faltatzen godiken, eta hori, buru belarri, ne buru izan ez egin beharratzeok, eta horrela egin da. Eta arro sentitzen ez horrekin, bai. Eta hori da importantea, berak hori izatea, arro sentitzen dela. Kasu honetan, bere identitatearekin gatazka bat daukan pertsona bada, protagonista, bere identitatea ezkutatu nahi duena. Zuen filmografian, Aitor, identitate hori ezkutatzearena behin baino gehiagotan atera den aldagai bada, ezta? Bai, ez da gauza bat estrategikoki pentsatu duguna, baina egia da, azkenean, atzera biratzen bauzu, askotan egin dugun, kontatu dugun historia dela, ez da historia bera, baina kasu honetan adibidez, Maspalomas, askotan lotzen daula printzipioz, larogoi eguneanekin edo loreakekin, euskaraz egindako pelikulak, aktualitatean pixka kokatuak, ez? Baina, eta identitatea ere oso presente dago, ez? Gatazka nor zaren eta nor izatea eskutatzen nahi duzun, hori oso presente dago, baina agian dialogatzen du batez ere La trinchera infinita egin da. La trinchera infinitako pertsonaiei nagusia, Higinio, bera ez zulo baten sartuta dago, ez? Zulo baten bizi da, kasu honetan 36 urtetan, ez? Eta ia kontzeptu metaforikoa zen, guk hori pixkat tratatu genuen, eta igual, Maspalomasek suposatzen du pixkat horren aplikazioa, ez? Higinio 36 urte egin zuen zulo baten sartuta, eta Vicentek esan zuen arte etxian, gizon batetaz maitemendu zela, 50 urte pasazituen. Ez orduan, dia zuloan sartze edo armain sartze prozesu luzeak, ez? Eta horren tartean baita pixkat galdetzen dia gure personajiak zer dan, zer nahi duen egin, jauz egin nahi duen, pasa nahi duen beste fase batea, eta zentzu horretan dialogo bat dago, ez? Jose Mari, buruan hasieratik zenuen hori irudikatuta ikusi duzu azken emaitzan? Ez dakit azkenian buruan nuena hor dagoen edo gauzak eraldatzen doaz, ez, prozesuan zehar, eta gauza batzuk pentsatzen dut, pentsatu nituenak baina hobeto daudela, eta beste batzuk beste modu batera ikusten dituzu, ez. Bai, nik esango nuke idatzitakotik nahiko gertu dagoela oraingo honetan, ez? Gertatzen da beste batzuetan agian gero montaian hastentzea alaba gauzak aldatzen, edo historioaren egitura, ez, birplanteatu beharra dakazu, eta
Kasu honetan nik uste dut nahiko garbia izan zela prozesua eta geratu dena nahiko gertu dagoela gidoian edo planteatu zen hortatik, ez? Orduan, bai, nik esango nuke baietz, ez? Gero, egia da, lantaldean jendea sartzen doan neurrian, ez? Bakoitzak bere ekarpena egiten du, ez? Eta hor, estetika aldetik edo gauzak aberastuz doaz, ez? Eta normalean beti pentsatu duzuna, baina naratago juteko aukera ere badago, ez? Beste batzuetan agian ez dezu lortzen zuk buruan zenun hori, baina ez, nik uste normalean, ez? Beti lantalde hon batekin inguratzen baldin batzea, gauzak hazi egiten diala, ez? Kandido Uranga ikusi dugu, Nagore Aranburu, Miren Gaztañaga. Zorion egile horre bai. Zorion egile horre bai, talde aipatu du Josemarik, eta familia ederra osatu duzu beste behin, Aitor. Ez que Euskal Herrian oso aktore nahi dugu. Olaxe da, azkenean urte asko ari gara zinema egiten hemen, seriak egiten, antzerkiak, eta ez dakit, nolabait edo alde batetik Jose Ramon inguruan eta sortu genuen pixkat castinga edo oso ondo ontzan, ze alde batetik behik aktore oso nadia, eta bestalde Jose Ramonei bere erronka horretan edo asko lagundu zioten. Ez da hori arrazio printzipala, baina bai nolabait edo mosaikoi sortzen ari zanean edo kontu bat ezoaz batez ere ensaiotan eta rodajian filin handia okatela. Nagore eta Jose Ramon lehenengo aldiz lan egin zutenean dela, eta mazurte izan zen, uste dut jaunda jaberekin, ez da? Bai. Eta, ikusten da, aita alabak, ia, esango nuke, bizitza realien be, baukatela lako konplizidade bat, ez? Eta hori geho pelikulan ere, erakusten dago aparte, Nagore bat, edo Kandido bat, Miren bat, edo Kepa bat, Zorion, zea daukate, profesio daukate barruan. Baita, horren arira, hainbeste urteta gero, Josemari, zeinek esango tezion Jose Ramon Soroizi, oraingo sail ofizialeko protagonistetako bat izango zela, ez da? Bai, nik uste beha neko, harrituta ez dakit esan baino, bai, sorpresaz ari da hau dana bizitzen, pozik, nik esango nuke pozik ere, bai, ze azkenian beretzako oso bidai, berezia izan da, esfortzu asko egin behar izan du, asko eman du, ez? Nik uste bere oso eskuzabala izan dela lan honetan. Eta rodajea maituzunean guri esaten ziun. Izan da nire bizitzako esperientziaik onena, ez profesionalki, eta esaten zuen. Erretiratu naiteke pakian, bai, lasai erretiratu naiteke. Hori bintzate ez? Hori ez dugu nahi? Hori da, baina, bai egia da oso pozik zeola, eta gero gerturatu zanean estrenua eta berriro ere urduri zeon prentxaren historio guztionekin, eta nik uste egun hauetan gozatu indula. Incluso trilogia bat buruz egin dugu, eskatzen ondorengo eta igual prekuela bat egitea. Hori, esan barra dakagu, Itziarra Izpuruk eta Maria Sonpagoak ere 80 egunean egin genunean eskatu zigutela trilogia bat. Behar bada, Urrezko Maskorra irabazten bali modu pelikulak ezingo du erretiratu, Jose Ramon Soroizek. Zuek uste duzue, Aitor, aukerarik baduela? Maskorra irabazteko? Ez dakit, ez naiz asko zati irute zaite. Gaina bat ez dut jugu ikusi beste pelikula, bat ikusi dut eta ez dugu denborarik, eta gaina bihar promozioa bat ez egu zinemaldikoa, pelikulan estrenaldikoarekin zinematan, orduan Madrila jun behar gara, ez dugu ezer ikusiko. Beraz ez dakigu ze kalitate dagoen hor. Gero igual zueretzara oso objetibua ikustu ikusunean zail bertan pixka lehian dauden pelikulak, ez? Eta gero azkenik epaimaiak erabakitzen duena askotan ez da pelikularen, ez dakit, nola jo merituen zerbait, ez? Inkluso pelikula kompetitzen jartzea, arraro xamarra izan lehikela esan dezakegu, baina epaimaikideak askotan erabakitzen dutena da behain artean negoziatu dutena, ez? Osea, askotan unanimide batean lehike, baina beste askotan igual gertau lehike baitea, lauk esaten dute hau, 3 esaten dute bestia, eta gero negoziatzen zuten, honi ematen digu, baina nik nahi dut ematia aktore honena, edo gidoi honena, edo dena dela. Hor daude indar batzuk
beste mundu bat suposatzen dutena. Larun batean badezpada hemen egongo zarete. Bai, mina etxean Bai, gaudelako. egon, bai. Etxean zaudete. Ez esperantza. Eta telefonoen martxan. Telefonoen martxan. Festivalean ja, ostiralean abisatze zaie sarituei. Bai, normalean, deliberazioa ostiral goizean egiten da, eta eguerdirako edo erabakia egoten da. Ados. Bueno, larun batean gertatzen dela, importantena da zine aretoetan irailaren 23tik aurrera ikusgai izango dela. 26, barkatu. 26tik aurrera, Maspalomas. Eskerrik asko benetan bikote hemen izateagatik, zorte hon. Eta gudakiguna, esan dezakeguna da, asko gustatu dela pelikula. Eta jendeari asko gustatu zegoela. Eta guk ere ikusiko dugula. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain atxeden hartzera. Bai, Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko.